Bilbao udaletik Raquelu daukagu, bestetik Arnasa Elkarteko kide ama Noemi, eta hor daitea bai Aitzol zutik atzekalean, eta Ibirra Gura Gizarte Gintza Elkartetik, nire guan epirata, eta nire Marti Bertxoanen, bilak. Eta atzen ikusten dituzuen guzti hauek ere, ba, jaialean parte hartuko dute, zuek askoki ezagutzen dituzue, baina, bueno, Arnai, bai? Keo, Agirretxe, Kirmen Uribe, eta Ubaitz ere, aktore lanetan ezakit jarriko zaitugun, edo zertan, baina, bueno, bertan izan garela deno, beraz, itzan lan dizue, zuek ere dituzen, bale? Bueno, nio isa arraz altarte dinato, zuro zikistiko haren ikuskoko ikartinek, eta, boixa, zara oso zizan, jaialdi bat ondago. Bueno, Arnasa, zuro zikistiko duten unia, eta, bueno, nauzize bebai, euren zen idei bebai, laguntzeko elburu erakut sortu zen. Eta, gaxoek eta euren zen idei, eta haiekin lan egiten dute, voluntari kuadriak osatzen dugu elkartea. Eta gure asmo nagusia, honen gaxotasun antzeman dien gaxo berriei eta gau familiei laguntzen. Hori, ba, bueno, hotxe gauza barri ziren buru barri bat egin dugu gana. Eta, bueno, fibrosi giztiku, ba, osasun arazo larria eragiten duen gaxotasun bata, honiku eta gaxo. Degeneratu, eta batez ere birikak eta digestiba paratu bai eragiten dio. Gaxotasune kontrol pide kutzeko kutxeko, ba, bueno, tengarako zaintzen errade konzeko unik, eta bueno, nauzizak, birika eta digestiba paratuko komplikazio diai, hau da itxeko. Mediku kontrolak, hori hiero, edo berra demostitxan, eta, bueno, medikazio osoa berdabe. Bai mediko aldetik, familia aldetik, eta aldan neurtu. Horretaz gain, ba, fisioterapia, arras fisioterapia, eta errego horreztu jendare, medikazioen bestek gure. Osa, bestek gure hori xe guat. Eta gure gure, ba, honekin jai abisakin eta ekin, txasgarriakin, edo hori lortzik. Osa, ez dakau inigo lagutasunik, hori emotezkune, hori, osa, berra, dene uneroko fisioterapia emotezkune, hori lagutzen ez dakau. Ordu nonen ekintzen bitxarkez, lortu bero erixe fisioterapisi bat dago. Gure eutxako unero bako ba, gatxetxe gaztu. Eta honik, ba, ondoteko lan bizi kalitati ona izateko eta bizi iraupena luzatzeko hori de behar gaztu. Eta, bueno, ba, horri ezkerrak, bela una, bueno, hilge bela una gizarte itzalkartea, ba, askoraz laguntzen, eta, bueno, ba, lan alkarrek laguntzi egon da, ba, nahi du nortu, ba, bizonek unik, hobeto bizitzi eta luzia ba. Egun aletik izan dut, hau izateko zio bat zitxean eazene atletik, ba, bueno, erresia dituzten doble, ba, hain bat, arazo izatuta zela, eta zori txorrez, ba, bat zikunetan ikasten zela dako gaxotik, gaxotasunatik. Eta, ba, bueno, zazoi bat ezkego aletik zela, ba, bueno, horretu lehik egexia. Baina, hain gaztik lan ikitzen, ba, ordu nire egexia bat edo. Kostatzen da, murrizketa gaztuaz da horregunin, zoritxarrez gero eta murrizketa gaxa da lan sozialin eta bezbe doa lako. Zein getzitzen gexin dudarek. Da, guke, korrokatzen dure da, gexin dudarenak, berda bera, gara txekin egola aialik. Eta egun nire hor txegaz, erantzate lortzeko asmun, baina beti ez hori nire dut gara. Hau, ba, egun nire hor txekaten nire honetan egia da, ez goke ezagutaraztea dut ez duz, gaixotasun pixka bere xatik, ezberdinatik, igual ez dugu ezagutzen dut dut, zer dara, ez? Eta, ba, bueno, pasago egin elkarra dut gure, eta, ba, amaitzeko, eta pixka ezateko, ba, errexan zare soziokomunitasu, gazela osotzen, eta horren ezan esan da, ba, ba, arazo fiziku, psikiku, zein beste arazo, arazo motazko da, zoen txarrez, horrek arazo guztiuk da garren jenti, familia, kide, talde, da lanokin, eta gero, ba, eta gauza ditu, ba, baixalik denak egoitzak, gero onkratik eta bat amazta. Eta nakin, zare bat egon zutzi, ze erdut mailean nire dugu diarra. Umizta bakar pametxine, ero kaxu usta pametxine, da, erxena, hoxe bertu dugu. Dugu zare komentazio da, eh? Akarra zare zu bat etxik,
eta balakuntzak akarri motik dugu, ba, beti dugu atzera hortxe, eta, bueno, ba, hori, tomar kontakto, ba, garrantzitzu bat egon dure bertzen dugu. Ede eskerrak, ez, azkeneak izan tegintza elkartearen helburutako bat da, ba, bertan hogeita elkarte da, gaur egun, arnasa hogeitako bat da. Eta gure helburu nagusietako bat da, elkarte hauek egiten duten egunerokoa, beraien dozaten arantzabar, beraien dozaten, errealitate horien gizarteratzea nola bai. Eta behin egiten dugu beraien eguna ospatzen dugu, beraien errealitatearen plazaratzeko esmukan da. Jaialdi da etorriko diren gonbidatu guztioiekin, babes horrekin eta ba, jaikiroan, jaikiroan izan dadila ba, gizarteratzeko modu bat, ez? Ba, utziko ditugu penak eta guztiriek alde batera, disfrutatuko dugu egunaz, eta jaia egiteaz aparte, elkartasun hori adieraziko dugu. Bai, zortzi urte izan, bai, bost urte izan, bai, laurogeita hemeretzi urte izan, denok kabida daukagu, eta denok gonbidatuak zaudete. Baina gonbidatena nik ez, gonbidatena Martin Berrak esatuko da. Hori, Gipuzkoako Foru Aldundiari esker egiten ari gara. Gipuzkoako Foru Aldundiak aurten, hamar elkartasun jaialdi babesteko hitzarmena egin du, egin laguna hitzarmenarekin, gure txatorri horre bada. Zeren, gure aldetik, ba, baliabideak ez ditugu asko, eskaisa dira, baina dozkagunak hor ditugu. Eta azkenean horrelako elkartasun jaialdi bat antolatzeak, ba, korruzio aldetik, eta bertan egunean, eta postoaria darama, eta aldundiak Gipuzkoako Foru Aldundiak ba, babesten daukagu, eta hortzain, gure eskerri beroen ari bai dira. Eta luzapena, luzapena, zara zortzikako. Venga, hola, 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 Elkartaren jaire. Neu eban ator! Neu ebai. Neu eban ator, arnazan alde. Azarun sortu izin, neu eban ator. Torri danok! Etorri danok! Azarun sortu izan, danok ondarrure. Ia, animo! Arnazan alde, danok ondo pasate ondarrure. Neu eban ator, anima danok! Arnazan jaialdiren ubazatoz? Bai, ni eban ator. Neu ebai. Bai, neu ebai, danare guztia. Neu eban ator. Etorri dano kondarrure. Neu ekun gona. Aekata berba lagunetik, neu eba gatoz. Gubixo beba guz. Gora arnazan!